Marioan utzi dezue, aste osoko txandara, gaurkorako jarri dezue, uniformea formala, ohartzen gera, hau ikusita, segituan berehala, urte luzetan egindako lanak bere eskerra daukala. Zofeak arrillerea eta postreakoak timer. Espero dugu ase izana eta pasa izana itzel. Familieder bat ezitzearen eta ez soilik Isabel. Merezitako omendu gisa arrondoneko Isabel. Arrondoneko Isabel. Gizonezkotan eman didate Juani Nazion izena, behiak jetxita esnea saldu